ezagune da txirrindularitziek, Euskal Herrixen eukidaben afizinoie. Ta inguru otan be, karrera desente antolatzen zien. Markina semen eta inguruetan, bizikleta zaletazuna ondixiegoan joan den mende erditik aurrera. Adibidez, jentie oinezko aten zan arratera, bizikleta Ibarrezako edo Espainiako itzuliko etapak ikustera. Leharti bain oso lasterketa gutxi antolatzen zienez, 70. hamarkadan, mugimendu bat egon zan Markina Xemengo elkarte gastronomikuen artien. Lasterketa bat antolatzeko, bier eskuesan elkarte bat sortzie. Eta holan, askoren artien, Sozia Ziklista Markina sortu eben. Jente asko gipini eban dirue. Adibidez, Ameriketako frontoietako herriko zestalari danek ipini eben dirue. Behin elkartie sortute, 1977. urtien, afizionatu mailako Espainiako mendiko txapelketa antolatu eben askoren artien. Lekoiz gaina eta milioi gaina bost bider igo bierri zezitzu esan txirrindularisek eta elmugie lekoiz gainien egon zan. Oso gogorra izen zan, Marino Lejarreta undixepe parte hartu eban, eta Rodríguez Iguanzok irabazi eban. Lasterketa hura oso ondo atera zanez, aurrera jarraitzeko inderrak hartu zitzu esan elkarteko kidiek. 1978, 1979, eta 1980 urteetan, Zelaian lasterketak antolatzen hasi zien Felix Pertika, Laitxu, Pitiz eta beste batzuk 10-14 urte arteko gaztetxoentzako. Herri mailako lasterketak ziren. Eta Txaiange moduko bat sortu eben zelkapen bategaz. Hilean behin gainera, ziortzara igoera bipintzen eben. Piskanaka, txirrindulari elkartia ahunditzen juen zan, eta 1981. urtien kadete mailako taldie sortu eben. Ordutik 2015. urtera arte, urtero errepideko talde bat euki izen dugu kadete edo junior mailan elkarte honetan. Tartien talde haundixep euki izen duguz. Afizionatu mailako taldie berabe egon zan, 1989, 1990 eta 1991 urtietan. Garaiaretan, 60 txirrindulari baino gehiago osatze eben Markina Xemengo txirrindulari elkartie, ume, kadete, junior eta afizionatu mailak batute. Berrogei urteko bide luze honetan, danetarik euki izen dugu. Urte bakotxien, geunken taldiaren arabera lasterketak antolatzen hasi ginen. Larogetamargarren urtien, zuzendaritzako kidi esan Sabin Foruria izanez, urrengo urtetik aurrera Sabin Foruria memoriala antolatu izen dugu.
urte honek danetan, bier asko egin izen da, eta herritxar askok parte hartu izen dabe. Zenbat kiniela indizen, zenbat rifa saldu, zenbat kruze egin, batzuk, ez dauz gure hartien jada. Beste batzuk, momentu puntualetan laguntzen dabe, eta beste batzuk, 40 urte luzietan egin dabe biarra. Eta danetari gehitzeko aukeri euki izen dugu urte honek danetan. Bizikletiek gauza asko daukez beragaz. Turismo, Janta edan sendo. Sufridu be mordue. Kirola egin. Lagun giru, Lasterketa asko antolatu izen doguz. Sabin Foruria memorialak adibidez, izugarrizko palmareza dauke. Hemen oso emaitza onak lortute daz, Freire, Purito Rodríguez, Contador, Samuel Sánchez, tazelanez, Euskaldun danek, Izagirre Anaiak, Castro Viejo, Intxausti, Landa, Peio Bilbao, eta abar luze bat. Elkarteko kide veteranuenek aipatzen daben lez, hasieretako garaietan junior mailan lasterketa edarrak egoten ziren Markina Xemeinen, Julian Gorospe eta Fede Etxaben artien, izugarrizko lehi egoten izan. Baina lehiaketetatik kanpo be. Txirrindularitziaz gozatzeko aukera asko euki izen dugu Markina Xemeinen. Berrogei urte egin ditu 2017 urtean Markina Xemeingo txirrindulari elkartie. Baina txirrindularitza mundialaren efektu epe jasan izen doguz. 80. urte hasieretan Indurainen garaian boom bat egon zan. Euskal Herrien sekulako afizinoie sortu zan garai hartan. Gerora, 80. urte amaieretan eta 2000. hamarkadako hasieretan dopinaren erruz asko jaitsi zan txirrindulari eta txirrindularizale kopurue. Azken urtietan, barriro igo da txirrindularitza zaletasuna, bai orokorrien eta baiki inguru honetan be. Amet txurrukaren presentziak eta zelan ez, elkartearen etengabeko lanak asko lagundu dabe. Asko izen die, gaur bebagara,
eta izango die elkarte honetako kide. Gaur egun, 256 bazkide gara elkarte honetan. Jarraitzu daigun txirrindularitziaz gozatuz, ta gozarazten. Badau etorkizuneta!